kampainaren barra? Hasiera baten gustoa gaude, zergatik jende asko ibili da, kanpaina oso nahi deu, gero Tolosa hiri bat ere oso komertziala da, jende pila bat etortzen da kanpotik, eta gustora, jende asko ibili da, eguraldik lagundu du, izan da gauza asko gure aldetik, eta gero promozio honek, esan detena jende asko animatzen du. Kanpaina honetan egon dira bi promozio, bat izan da 60 txeke 100 eurokok bakoitza, eta gero onda beste promozio bat 200 eurokok 10 txeke. Desberdinak izan dira promozio, baina biek eguberritako egunotakok. Karnikaz Goia, Naikari, Osa, Tolosa Bip, Tuduri, Miren Arteka, Kiara Plata, Kaiz Lorenda, JM Tolosa, Bricofer, Ikatza, Aralar Kirolak, Muñagorri, Galeria Zamaroz, Marcel, Erratz, Raku, Zigzag, Lumen, Berriz Aralar Kirolak, Arozena, Kioko, Josebe, Xanti, Sariondo, Mugar, Pochoko, Ezeiza, Maite, La Huerta, Begiristain, Pompos, Oria, Artola, Zunzu, Casa Julián, Lotería número 2, Yoigo, Muebles Miquel, Andare, Inkernu, Ollarbide, Garicano, Orbela, Gorrotxategi, Brunila, Aralar, Danel, Txikijai, Arretxe, Avalon, Kirei, Lardiez, Centro Social, Maite Esteticien, Mercería Ierza, Pichilore, Estanko Agirre, eta Juan Luis Cid. Eta reserban bezala, Xarma eta Bronte. Zozketak atera dian denda horiek, behar deituko die bere bezeroi, zein dan sariduna. Eta konbertzio eta bere bezeroen harremana ingo da indartu. Eta baita ere izango du gero aukera boleto hori konbertzio hortan bertan gastatzeko.